Festartara bueltatuta, esango dizuet, dena ere etzela dantza eta katxondeoa izan. Tartean, gauza serioi buruz hitz egiteko ere hartu zuten, hori, beren demora. Adibidez, alkoholari buruz. Ikusi hau. Nik ateatze bali naiz, ean itet. Bestela naiz ateatzen. Nik bota ditut parrandak eran gabe da kriston ondo pasean nire normalian eran. Ni parranda, nik ez dio parranda egitan, nik ez dio parranda ditzen, ez ba eteaten. Hola, nik igual... Dana mateo, parranda bat itia, edan barik, nik uste, ez dio zu parranda, deite, bolta bat eman dezula, edo... Bueno, azkenean, edan itxara da komplemento bat, baina... Eta inoiz ez duzu gau pasa bat egin edan gabe? Sekula ez. Ni bai. Ziur baietz, ni ziur baietz Nik oso parranda hona Oso diferentia, baina, juerga dota edan da... Ez que juerga bezala ez nik ez dio deitzen, juerga, esango jo, bolta bat eman... Inoiz ez mozkortu. Osa, ni pitra ditu erataitu garian ere pitra gotik. Inoiz ez mozkortu zuk izan. A ver, bai, baino... Oso gutxi. Ja. Ez benetan. Bueno, aizue, olatz, alkoholik gabe, zuk ez omen diozu parranda esaten. A ver, guazen pixkat ustela emateu, claro. A ver, eitzaitu nahi ginana ez, nik dauketa faltzea jutia, oso ondo pasatzia nahi zuena. Baina nik juerga botatzezkiotan, nik edan iten dutela, hoxe, ni neria hitzeiten nahi nintzen, ez den nahi pentsatzia guan, ez baztea teatzen da ez baztea teatzen, ez. Bakoitzak bereak dauka, baina nik nerengatik hitz egin nun, eta nik juerga bat bota behar balin bat, normalian, eske naiz asko ateatzen orduan, ateatzen balin naiz dana ematen dut, orduan. Txurru, ezer esan aurretik, orraztu pixka bat zure hori da, jarri ondo? Orain bota. Ba, nik uste hori esan da, nik azkenean, ni eta nire laguna burtetzen gaizenean, juerga botateko da, azkenean hori darisa komplementu bat, baina nik uste oso diferentia dela juerga bat, zer edaten, edo SBS edan bari. Eta hori nik esaten du, baina nik ez bakarrik, nik uste geixenok esaten dugula. Ba ez. Eta hori da. Ba ez dio irantzu, ze irantzu horratzean dago eta berak ere esaten du, alkoholik gabe parranda ederroietako bat ere egiterik nik bota ditut parrandak eran gabe, da igual bota eten parrandaik onena eran gabe izan da. Osa, ez dut uste beharrezkoa ganikan eratia parranda hon bat botatzeko. Osa, errateet eta ondo baino, ez bait eraten de bakat botatziak izan gau pasa, da, no pasa. Izera, parrandoi bakarra guatzezelako edo? Zer? Parrandoi guatzezelako bakarra? Adibidez, alde arroxean, janire, zuk ere ez omen duzu ez edaten, ez erretzen, ez da? A ber, afarize bat eman edo, kopatxo bat hartu ezakizu, baina normalen ez dute edaten. Ez zait gustatzen, ez dute ezerrik ikusten. Eta hala ere, zu badakizu, ondo pasatzen. Bai, noski. Bueno, telebistan ikusi da, ez da. Nik ondo pasatzen dut, gainera lagunekin bazaude, baldin bazaude, hobeto. Aleia, posible bada, ez da? Bai, noski. Zeren batzuk esaten dute, bueno, behintzat diferentea dela, ez da? Nik uste dut eskanien musikiegaz animitzen zarala, ez da. Alkola, oza, bai, edan itzen dut, bai, edan barik be bai aldotekin jaibet. Musikarekin eta konpainia onarekin bat berez bestela ere animatzen dela, ez da, Aitor? Ustez, edari joidela gehigarri bezala. Importantena ez, konpainia, girua, ustez, importantena dela. Goia trago batzuk hartzea ere, hombre, ondo etortzea beti, baina... Bai, baina normalean edaten ez duela pixkat izaten giro hori lortzeko pixkat edaten dugu, ez? Baina Euskal Herrian gure kulturan dago azkenan alkohola da oso parte importantea eta juerga iten baduzu, parranda batetara joaten bazara, iaia mundu guztiak edaten du. Edaten ez duena da antibiotikoak indagoelako, edo egia da, orokorrean, eta oso ongiru iten zaite, erangabe ateratzen dena, primeran eta txapo, baina hain dugu barneratua gure gizartean, euskal gizartean alkoholaren kultura. Baina, edaten dezunian eta ez pixka giro altxatzen dugu, ez? Nork erantzun nahi zion hemen, leirari? Zuk uste zuenetan, zure kuadrian zu lagun mabalin bakazu ez duna eraten, azkenian ez dulako eraten uste zuko eskio pasatzeula. Zan dezu pixkata rarua dala. Segurazki goizago joanen da etxera, edo berak eramanen du kotxea. Zure kuadrian izango zeban edian ez. Ni orokorrean, nire inguruan ikusten dugana. Bai, normalen hori izango da, baina nik ari lagun badakat ezin dula eran gaski daolako tripadatik da, botatzitu parranda batzuk. Bai, baina olako zenbat ezagutzi dituzu. Olako kasua dalako, bestea normalian, nok ezagutzen dago. Asko, eske ez da egin. Banian da izan esparranda da joa, ez ditapetezitzen eratia. Eta ni eta pilo bat aliz, baino diot, dagoela nahiko... Normalizatu. Zabaldua, bai. Ni gauzat esango dut. Gazteagoan nintzenean, nik edaten nuen, da
ensegida raiatu egiten nintzen, da orduan etxera harina juten nintzen, baina nik esaten dut giroa oso garrantzitsua dela. Da orain, lagun honekin egoten baldin bazara, festa edan edo ez edan oso interesgarria eta oso nahi izango da. Adibidez, Iker, zuretzat, zergatik dauka alkoholak horrenbesteko garrantzia edo zergatik ematen zaio horrenbesteko garrantzia gure parrandetan? Hombre, adibidez alkoholak kasu batzuetan eitzen duena da, jentiek giroan sartziek osteoiak eitziakonak, alkoholak apurtxo ditzen duena arindu hori eta errestu ditzen du sartzen. Osa, integratzen edo lotxak entzen odan alakoa. Adibidez, niños entzun dago, neskateaz gu hori geho itxen, kubata bi eta ontsen noan eskine. Bueno, da bada, jendia erateuna da tontotu iteio dela, osea, kiston bauak bihurtzea erateu genian. Euskal Herrian badugu festa eta alkola, ja. Ni ez ditut imaginatzen San Ferminak alkolik edan gabe. Hombre, nik San Ferminak alkolik gabe ez ditut imaginatzen. A ver, estamos hablando... Bueno, iritziak nabaritzen duzu kolore guztitakoak dauzkagula, baina kontua da guateke hartan, aterpetxeko juerge hartan, ez zutela alkolaz bakarrik hitz egin. Drogen inguruan hau da gure gazten iritzia. Horrean drogen kontra nago, ez ditut maite. Eta ez dut maite juerga egiteko sartzen dutenak, espit, parlopa eta goza horiek eske... Eta... Eske, iruditzen zait parrandan disfrutatzeko ez dala ber droga. Hori da, hori da. Bakoitzak bere modua disfrutatzeko. Baina niri amorrua ematen ditze, kalean ikusten da, eske egunero ikusten da, egiten duzu besta eta hor dago, eta nik ez dut maite. Adibidez, nik ez hautet jendia ez dakila parranda ateratzen ez bada drogatzen da, nire ikizton gaskir iruditzen. Hori. Niri ere bai. Bueno, peta aterretzatik ane... Ez, droga biguina edo droga gorra. Azkenean alkolare droga bada, eta baina... Eta maite duzun pertsona batek hori egiten badu? Hor, beste gauzatetan sartzen gara, pues hori. Balin bazea antitotal, ulertzet. Baina baita ulertu behar da, jende askok, aldimen iten dula, beste askok egunero egiten dutela, eta bakoitza bere, osea, nire egitena da, Bai, baina ostia horrek bere ondorioa ditu ere, bai. Bueno. Eta hau ere izu interesantea bintzat, bai, Leire, zu drogen aurka eta drogak hartzen dituzenen aurka, omen zaude. Bai. Bai, ze azkenean, nik ikusi duana eta bizi izan duana, azkenean lehenik eta behin nire ustez banatzen duela jendea. Beti dira, drogatzen direnak eta ez direna drogatzen. Orduan, drogatzen direna, joaten dira elkarrekin komunera, ez dakizerria sortzen da bere rollitoa. Baina, hori azkenean gutxienekoa da. Ni ustez, ez da berdina garagardo bat hartzea, ze badakizu ze ondorio ekarditzaken, edo ja sudurretik zerbait sartzea, ze hori dago adulterizatua, eta kizu zer sartzen duzun, eta desde luego nik pertsona bat maite badut, eta ikusten badut hori egiten, sartu zait kristona morrua. Kristona. Eta da impotentzia bat, ze horren aurka momentu honetan ezin duzu egin ezer, ze dago kalean. Zuk adibidez olatza aipatu duzu, desberdin du edo egin behar direla, bereizu egin behar direla droga gogorrak eta biguinak. Nik alare, eta gero hitzein nun behakine baita, eta esan nion, ez? Azkenian, nahi igual gehien molestatzen zitena da pertsona... Antidrogas izatea, bueno, berak ikusiko da. Baina ja pertsonak zerbaiten gatikan antipertsona hori izatea, hori tendulako, hori da nik esaten niona, ez? Osea, edukizakezu lagun bat izugarria, eta ez zaizu gustatuko zeiten duen, baina nire laguna izaten jarraituko da. Bai, eta... A ber, hortan nijoan, ez? Osea, naizta, txurrune laguna lima, eta badakit, bueno, saiatuko naiz nire ikuspuntua ematen, baina horregatik naiz, ez dut esango, soi anti. Eta ni horregatik ere ez dute baituko, ez ezer, baina barruan ematit kriston amorrua. Claro. Adibidez, barkatu egirantzu, orain txena trozu begana, Argoitzuk, zure ustez gaur egungo gazteek nola ulertzen dituzte drogak? Nik uste dut, gaztea zarenean etxeala kontuatzen, ez? Nun sartzen ari zaren, da... Uste dut, dana bezala edukazio falta zaigula, informazioa falta zaigula, gaztea garenean, eta gero, jendia ikustea ez, bizian zehar urte asko pasa dituela bere elkarre, nola esatea, drogen inguru hortan, ez? Eta nabaritzen da, igual jende asko pase indala,
eta azkenean edukazioen faltan gatikan, da informazioen faltan gatikan, pixka baztertu, da bere bizitza pixka baztertu da ikuste zai, ez? Eta zure ustez informazio hori non edo nola hartu beharko genuke? Hombre, ja zaila da, ez eren sistema ja india dakau, dana da komertziala, dana da sartu, saldu, eta bueno, uste demora ez dakagula hori dana informazioa, beste informazioa ikusteko, analizatzeko, elkarrizketan ibiltzeko, eta kontrasteak ateatzeko, ez? Bai, beti eskolan debekua, ez? Beti izan da drogen debekua, baina, bueno... Ba, nik uste informazio asko akagula, oza, gaur egun azkenean internet, hainbeste gauzen... Bai, baina drogen inguruan, zendazki ikasi duzula kalean, baina ez duzula ikastolan ikasi, ez duzula etxean ikasi... Ez, baina badakigu hori, ez dala gauza ona, eta nik uste hori gaztiek dakaguna, oza, hori informazio pioa dakagu. Beste gauza da, sartzea munduan edo ez, baina informazioa dakagu, hori klara da. Beti da erakargarria, esan nahi zut, hori beti. Zuk zerbait komentatu nahi zenuen, Irantzu? Bai, lehenko latzek esan du, bere lagun bat sartzea azkenian ikuspuntu daño. Zuk azkenian bali makazu lagun bat txikitxeatik ezautzezula, baina derrepente drogatzen azteala, azkenian relazioa ez da berdina izango. Zuretzako. Baina ja... Pena emango izu eta guestaizu gurteko, baina zuri pertsona horrek indizun bakarraz balin bada, drogatzean niretzako ez da horren beste berakin erlazio bat mozteko. Niretzako ez. Ez moztu, baina aldau igual bai. Aldau itea, bai. Aldatu, baina ez anti. Ez, txarrera aldau seguro. Hemen badaukagu ja eztabaida edo debate bat. Hango sofartakoek zer diote, kuiskuixero, Nakor eta Amaia? Ba, ni alkola bai, drogak ez. Eta, bueno, droga harinak, porro batzuk horretzean, oizian behin, parra batzuk botatzeko, bueno, horri bultzatzen dut. Nik ez dut egiten, noizian behin probatu dut, baina ez dut asko horretzen. Eta drogak, bai esetz, drogak kontra, guztiz kontra. Amaia? Nire bai. Drogak kontra eta gero alkola, edo ez alkola, gora parranda, eta punto, eta listo, bakoitzak indezala nahi duna. Nik nahi dut gainea irantzurekin bat nator, ze nik botaten parranda onenetako bat edangabe da. Eta hori ere, ondo iruditzen zait, edangabe ateratzea, baita ere. Osea, azkenian alkola komplementu da, baino etzek beharrezkoa iruditzen ondo pasatzeko eratia. Bakoitzaren jarrera handi joa, usten dut. Fenomeno, pareja, zuek ere bai.